esaten da, urteekin, adinarekin, nolabait, pulsioa, edo idazteko gogoa, edo grina, edo gaztetasun hori ez da, apaldu, baretu egiten dala nolabait, ez da, edadekin, ikasten nolabait esperientzia irabazten da, gauza batzuk irabazten dira, eta beste gaztetasun hori nolabait, grin hori, pasio hori, baretu eta niri ez dut goitzeko gertatzen. Hori zoritzak. Gogoatzen duten dola goita onzuzte idazten orain ilusio beha mantentzen dut. Eta ikusten dut indarra ere bai. Eta hori ere kontrako bideko zerbaitetan. Nire nola esaten da hipergrafia edo gaixotasun hori ez da sentatu. Sentatuko bat. Badago iku bat hipergrafia. Eta ben badago iku bat grafofobia eta da piztuko fobia, idaztari fobia izatea. Eta hemen iruntan ozaltzen da horrekin eta nik nahi dute pixka bat edukiz. Liburua hiru partetan zatituta